Bakean bizipoza elkartearen baitan, elkarte berri bat, bideoklip eta abesti berri bat ezagutuko ditugu gaur. Esan dizuegun bezala, udan, Saharatik aurrak onera ekartzen dituen elkarte bat da. Hemen izango dira elkartekideak eta hemen izango dira artistak. Eta zuek ere izango duzue zer esana, zuek ere izango duzue zer kontatua, badakizue, 600-44-565. Gure gonbidatuen etxean bi uda pasaditu Sarak, Saharatik etortzen den neskatoak, iaz egoera ezin izan zuen etorri, baina astero hitz egiten dute telefonoz eta benetan momentu unkigarriak bizitzen dituzte komunikazio eta konexio horietan. Orain kontatuko digute beraiek, familia bereko ama eta alaba datoz gaur gurean. Ana eta June. Ez dira aski izango. Kaixo! Arratsaldeon! Bueno, orain kantua zerbait entzuten ari gara, hauxe da orain zuen kantua, ezta? Aukerak eta zu, Bizipoza proiektuaren bideoklipean ere parte hartu duzue zuek, zuzenean, laster batean ikusiko dugu Aukerak eta zu bideoklip hori, hitzak Aner Euskitzek idatzi ditu, eta ahotsa Aitor Gorosabel eta Miren Arbaizak, Aner Peritzek jarri dizkio kantuari hitzak, eta, orain baduzue kantu bat, ezta? Hori gauza ederra da, kantu bat izatea. Zer da oporrak bakean? Haur Saharak udalan etortzeian, ez da inoa esan. Gure familia etortzen dianak. Bila bete etortzen dira, ekainetikan, ekaina bukaeretikan, abuztu bukaera arte. Eta egoten dira gure etxian, egoten dira. Bestekide bat, familiko bestekide bat da. Eta noiztik jasotzen dituzue aurrak etxean? Gu 2018an. Pauso hori eman gendun, gure ordua iritsi zala, eta erabaki gendun, tita batean, neska txiki bateko nahi gendula gure etxean. Eta tita batean esan duzu, nola izan zen hori, tita batean hori? Noetan ikusi ditugun jendeak Haur Saharauek ekartzen zitula eta esperientzia politxa iruditu zitzaigun eta parte hartu nahi genuen. Esperientzia politxa iruditu zitzaizuen, Sara etortzen da zuen etxera, ezta? June, nor da Sara, zuretzat? Da beste aizpa bat bezala, udaran eotegiana, eta pena da bakarrik 3 urtetan aldula etorri, ez dala bizitza guztia oten, baino pantailan atzetikan bai eotegia elkarrekin, orduan. Aizu eta, Sara zuen etxean sartu zen lehenbiziko momentu hori gogoan duzue. Zerk eman zion arreta Sarari zuen etxean sartu zenean? Gu ondartza zalegia tardun, udaran atxalderola ondartza jotega eta itxasoa izugarri guztu izaian. Lehen da biziko aldia zen itxasoa ikusten zuela? Bai. Bai? Bai. Eta izan zen impresio oso, polita eta gogorra aldi berian. Bai, zergatik ikusten duzu 10 urteko neska bat, papatian itxasoa ikuitzea, olatua datozera eta bildurtzea hoi, gu oituta gaude. Baina orduan behantzako izan zen hori eta ura gazia eta eskutikan eman bartzen duen, mangitokin egotezan, behantzako izan zen izugarria. Kosta egingo zitzaion, ez da urarekin harremantzea, ez da? Pixkanaka sartu. Pixkanaka sartzezan, eta eskutikan, baina gero ezin atea uretatik. Eta itxasoak ez ezik zer gehiago garritu zuen, Sara, hemen? Janaria ere bai, eta hori kalea ateratzea, beti jendea zegon, behagaitik galdezka, eta behantzako esperientzia oso polita. June, esperientzia oso polita da, baina hasieran dena etzen erresa izango, adibidez, hizkuntza adibidez. Hizkuntzaretik kostatu zen, baina keinu bidez eta ondo molatu ginen eta aste batzuko, 2 aste igar ondoren beak ulertzezun. Igual kosta itezizaion hitz egitea, baina ulertzezun. Beraz, lortu zenuten elkarrekin komunikatzea, eta lehenbiziko egonaldian, euskaraz ondo moldatzen zela joan zen, edo hitz egiteko moduan, edo zenbat ikasi zuen? Ez daki, baino ulertzeko gai izan ginen azkenen, tardun etzan nahi zaila izan. Ana, 2 hilabeterako etortzen dira?
bai, 2 hilabete etortzen da, bai. Zuert, gure txamarrez egideuna da, 2 urtetan bakarrikan etorri dela, iaz ezintzala etorri dela. Eta 2 urte dira hori, hasieran izaten da, adaptazioa izaten da, gero hilabete bat potentea disfrutatzea, eta gero azkeneko txanda da pixkat hori, pena ematen duna. Tristea, bai joala, baina datorren urten bueltatuko dela. Esperantza horrekin. Beraz, horrela izaten da June, hasieran egokitzea eta gero amaieran joango denaren tristurarekin. Bai. Eta lehenbiziko udan, kilo batzuk gehiagorekin egon zen, etxera. Bai. Argaltxo etorri zen? Eretzaren neskargala ez da baino, kiloa, argala etorri zen azken. Ongi eman zen ioten, Bai. Ana, zer zen gehien gustatzen zitzaiona, jatea? Normalean makarroiak, tomate frigitua, adibidez, hori asko gustatzen zitzaion berari. Makarroiak, arroza, baina tomatearekin. Eta gero fruta ere bai, eta helatuak. Bai. Eta iaz ezin izan zuen etorri? Iaz ez. Faltan botatzen duten iazko udan? Bai. Apirila oso txarra izan gendun, zatik duda gendun bai ezkoa, ez ezkoa, zatik hasi bartzan papera prestatzen. Eta esan zigutenen zala etorriko, berari deitu, papaus hori ematea behi deitzia, esateko etzet horrela. Eta narra malko ingendun, asko ingendun, baina ulertu bartzan ezin zala etorri, eta esperantza duko gu gara joango garala. June, ala ere berekin hitz egiten duzu, ezta? Bai, ia beti larun batero. Igual batzutan beste baten, baino astero hitz egiten du normalen. Eta euskeraz hitz egiten duzue? Bai, euskeraz. Beraz, pentsa, telefonoz keinurik gabe, ez? Edo gaur egun ikusi ere egiten du elkar, ezta? Eta han nola bizi dira, June? Bera nola bizi dan? Zer kontatzen dizuzuri? Beak ez du ia ezer kontatzen, nahi ez di kontatzen ez bizi modu daukaten hor, baino ikusita bezala hemen bizian modua eta aur bizian modua ez dut uste inberdinak izango ezberdinak izango jala. Zuk zer diozu, Ana? Zuk esan duzu ara joateko erronka baduzuela, zer topatuko duzuean? Topatuko duguna izango da, hori, etxe txabolatxo bat eta ondarra. Eta ez daukuna, hemen dauzkeun umek dauzkaten gozkuzik, ez, atera, parkea, jolastokia dauzkate, eta han daukate hori, txabola txiki bat, ondarra, hauntza batzuk eukiko dituzte, ingurun, eta hori, bere, hori da, guk azkenen ikusi deguna, ez? Eta gu pensatzen dugu, area jute garenean, gutzako izango dela, golpia izango dela. Baina, uste dut, merezidula jutea eta pixkat hori. Baloratzeko guk zer daukagun eta ikusteko nola bizitian beraiek. Geroxeago etorriko da kanpamenduetan egondako pertsona bat, gonbidatu bat, eta bera kontatuko digu bere esperientzia nolakoa izan zen. Janaria ere bidaltzen diezue, ezta? Bai, gu, normalian beraia juten dianian, aukera daukate bialtzeko poltsa bat, zaku bat, 28 kilokin, ez? Eta gero motxila bat 5 kilo. Tordun saiatzea motxila handi hortan basartzen janaria, han ez dauzketen janarik, igual hemengo kutixiak, ez? Kutixiako, eta gero erropa eta hola sartzen diogu. Eta gero saiatzea da hemendikan bialtzen noiz behinka poltsa bat. Egia dela, azkeneko urte honetan ezin dela ezer sartu, orduan ez daukagu aukera hemendikan ezer bialtzeko beraiei. Orduan, aukera daukeuna da, aldunak, erosketa bat egitea, online erosketa bat, eta hola, familiantzako zer gehiago iriste zaiela beraientzako. Oain, egoera oso latza daukate, orduan, lagundu inbartzaile, aldan moduan mintzat. Jarraituko dugu hizketan, baina orain gurera gonbidatuko dugu ezagutzen duzuten pertsona bat, izan ere bideoklip batetaz, ari gara elkarte batetaz, eta elkarte hortako bideokliparen abestiaren hitzak egin ditu
ezagutzen duzuen Aner Peritzek, 19 urte besterik ez ditu, eta abestiari hitzak jarri dizkio bai, baina ez hori bakarrik, txikitatik izan ditu udan, berak ere Saharar anai-arrebak etxean. Gurekin da, Aner Peritz. Kaixo, Aner. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Aner. Tira, ezagutzen duzu elkar, ezta? Bai, egon gara lehenago. Egon zarete lehenago bideokliparen grabazioan? Bai. Bai. Eta beste nonbaiten ere, nik esango nuke horrela Sahararen aldeko festaren baten edo. Lehenengo bileran. Donostin egintzan, gusara etorri behartzan urtean, bilera bat egintzan, eta zuzuramak egin funtzioa, eta zure esperientzia kontatu zen duen bai. Hori da, bai. Eta gero hori bideoklipa bera, abestia bera grabatzeko egunean bertan batera egon ginen, eta handik. Aner, 18 urte dituzuzuk, eta abestiari hitza jarri dizkiozu, haze ardura ez da? Bueno, ardura bada, baina gustora hartzen den ardura badela esango nuke. Nik oso gustu handiz eta ilusio handiz egin dut, eta nik uste gainera ardura edukitzea ona dela zerbait txukunda egin nahi bada behintzat, beraz ondo hartzen den ardura bat behintzat. Gustora geratu zara emaitzarekin, orain entzuten duzunean? Bai, nik nirea egin nuen, ordenagailuaren parean iaz musikarik ez ezer gabe, eta gero hain betea, hain osoa ikusten duzu bideoklipa bera, nik uste dut emaitza politia atera dela. Zu, Aitor Gorosabel, Miren Narbaiza, horre izena handia daude elkarte bati laguntzen? Bai, nik gogoratzen naiz, ni ezagit izena handi horietan sartuko naizen, baina lehenengo bilera horiek eta online egiten genituen bilera horiek eta sartzen nintzen, eta ikusten duen hor, Aitor Gorosabel, Miren Narbaiza, Miren Amuriza pijaman. Eta, eredutzat dauzkazun hauek nola dauden zurekin eta zuk zer egiten duzun hor, eta gero aldi berean jende haundi horren aurrean edo oso babestua eta oso eroso sentitu naiz, eta bai, proiektua bera oso betea da, jende asko hartu parte, jende anitzak esango nuke, eta horrek ere asko aberazten du. Zuretzat gaia ezaguna da, gertutik ezagutzen duzu, zuek ere etxean udan hartzen dituzuelako Saharako haurtxoak. Ze transmititu nahi izan duzu kantu honekin, mezu horretan? Bueno, dut baino gehiago dugu, esango nuke, akaso, proiektua bera osorik izan da konpartitua, abestia sortzea Xabier Zabala eta bion artean egin dugu. Berak musika sortu zuen lehendabizi eta bidali zidanean ja kontaktuan egon ginen elkarrekin, eta kontatzen zidan berak ere zer transmititu nahi izan zuen musikarekin, ez? Bada lan sozial bat edo egin nahi dena, edo eskatu nahi den zerbait, eta zerbait serioa da, baina aldi berean alaitasun puntu bat edo eman nahi zitzaion, eta ni ere saiatu nintzen biak uztartzen, eta aldi berean kritika soziala alaitasun puntu horrekin egiten, eta nik uste dut nahiko txukun geratu dela. Alaitasun aipatuzu, orain entzuten ari gara, oso abesti alaia da. Bai, bada. Mezua, duen mezua, akaso sakonean beste modu batean begiratuta bada ilunxeagoa, edo sakonxeagoa behintzat, baina nik uste dut hori modu alaiago eta positiboago baten jartzea ere ona dela, eta zentzu askotan laguntzen duela mezua bera hobeto ikusten. Bere kontatu digute kanpamenduetara joan nahi dutela, ez, ikusteko, zuk ezagutzen duzu, izan zara kanpamenduetan, ez da? Bai, 2 aldiz izan naiz, orain dela urte batzugia, eta gu ere alaxe joan ginen, elkartearen bidez, eta gero gure etxera etorri izan diren bi umeak ikusi eta bisitatzera, eta bai oso esperientzia ederra da, eta aberasgarria da, baina kontudan eduki behar da hori ere, azkenean nahiko egoera gogorrean bizi direla, eta askotan ikusten direla benetan imaginatu ere egingo ez genituzken gauza batzuk, eta ikusten dela aldi berean nola bizi diren eta nola bizi garen. Aner, zu familiarekin joan zinen, besteak beste aitarekin. Xabier Euskitze, arratsaldeon.
Baita zuei ere, zer modu? Ongi gaude hemen ari gara, kanpamenduei buruz hitz egiten, Xabier, zu ere izan zara, behin baino gehiagotan, ez dakit, gomendatzen diezu hemen aurrak aurtzen dituzten familiei joatea? Inolako zalantzari. Guk oso argi geneukan, gure seme-alabak bi arreba sahararrekin hazi dira. Gure Aner artean jaiogabea zela, amaren sabelean, txusen sabelean zegoela, ekarri genuen lehendabiziko aldiz gure etxera deixek, eta gero gure familiaren bilakaera hala hasi zen eta urtez urte bost udatan zehar, orain uda gutxiago izaten dira aurko kurua txikitu egin baita, baina orduan aurrak ere gehiago ziren, familiak asko gehiago ziren, eta orduan post urteko proiektua izaten zen, eta deixek eta ondoren esneak ikusi zuten gure familia nola azten ari zen, eta gure familiako pikide gehiago ziren, eta guk oso argi geneukan, haiek hau ezagutzea bakarrik ez, gure seme-alabek ura ezagutzea ere oso garrantzitsua zela, guretzat funtsezkoa zen, beraien habitatean ezagutzea, ze bizi baldintza dituzten, ikustea, hemen zer nolako privilegioak ditugun, eta guri oso normalak iruditzen zaizkikun gauzak haientzat mirarizkoak direla, esate baterako guretzat gauzarik sinpleena da gaur egun, etxerik xumeenean ere, iturrian, komuneko edo sukaldeko iturrian gora egin eta ara, ura, eta ezkerrera eman, eta ur beroa, eta eskuinera eman, eta hotza, eta horrela egin eta argia piztu, eta hain gauza soilak dira guretzat, hain oinarrizkoak dira, eta haientzat berriz, mirariak ziren horiek guztiak, niko gogoratzen naiz, erdeixe etorri zen lehen aldian, lehen egunean baineran sartu genuenean, ikaragarri gustura egon zen, nerekin lotxati xamarrasieran, gero lotxak berea joan zitzizkion, eta baineran oso gustura egon zen, eta bainatu eta gero ura bel-bel utzi zuen, sekula bainatu gabe zegoen, oski, eta ura bel-bel utzi zuen, eta zuenean ura iesi zijoala, eskuarekin zuloa tapatzen zuen, eta guri begiratzen zuen, baina zertan ari zarete, urari ies egiten uzten ari altzarete, eta haientzat hain beharrezkoak diren gauzak gure ez diegu bat ere baliorik ematen, eta guk nahi genuen, gure seme-alabek ura ezagutzea, eta Aner zaharren abintzat irritan joan da, eta niri gustatuko litzaidake Garazi eta Jon ere noizbait batean. Aner, aitak eman dituen pista horiekin, mirariak, ez da, beraientzat mirariak ziren gauzak askotan guretzat oinarrezkoak dirudutenak, zuk zer ikusi eta ikasi duzu kanpamenduetan izan zarenean? Kanpamentuetan ikusten da ze egoeratan bizizaren, joaten zara kontzientzia batekin eta buruan badaukazu ideia bat, zer topatu dezakezun eta askotan, zentzu askotan behintzat, espero duzun hori baino are egoera gordinagoa da. Handagoena oso egoera latzean bizi dira, egia da, guk ikusi dugu pixka bat hobetzen ere nola joan den, azkenean laguntzak eta iristen zaizkiez, zorionez sortea izan dutenei, hemen jendea eta topatzeko, baina orokorrean oso egoera gogorra da, gaur egun gerra medio ez dut imaginatu nahi, are okerrago nola egongo diren, baina hori ikasten da han zer dagoen eta gero etorri zirenean bezalaxe ara joandakoan ulertzen duzu gauza soil horiek hainbeste harritzen zituztenak, zergatik harritzen zituzten hainbeste, zer daukaten edo zer ez daukaten ikusten delako. Xabier, zer iruditu zaizu Anerrek egin duen letra aholkurik eskatu dizu? Abestia gustatu zaizu? Ez, nire aholkurik eskatzen. Aspaldi batean, eskatzen zidan, eta zalantzak eta galdetzen zidan, baina orain egin eta gero, jakiten ditut askotan gauzak, eta, erak nik besteko oinarria edo hankiagoa bazeukan, bai fiziken aldetik eta bai prestakuntza tekniko aldetik ere horrelako gauzak egiteko eta egin zuenean eta entzunarazi zidanean
Asko gustatu zitzaidan, iruditzen zait oso ongi egituratutako letra dela, musika erra, bi kantari bikainak edartzi emana, eta gustatu zitzaia. Xabier Euskitze, plazer bat beste behin zurekin hitz egitea, badakizu, hau zure etxea. Bai, esan, Xabier, bota. Hau baliatu nahi dut, Euskitze aldarrikatzeko. Hau, gure hor dagoen gazte hori, Aner Peritz da, baina Aner Euskitze ere bada, Oso ondo. Zuk lehenak esan duzunean, zuzenduz bezala, esan duzu Aner Peritz, eta bai, Peritz bada, baina Euskitze ere bada. Hala, gazte? Beraz, biak ondo zeuden, ezta? Bi zuzenketak egin dituzu egia. Oso ondo. Xabier Euskitze, badakizu hau zure etxea da nahi duzun arte, eskerrik asko, Izan ongi, aio! Eta etxe honetan gustora hartzen dugun beste bat, Maitane Ormazabal, Arratsaldeon. Bizipozarekin aurrera jarraitzen dugu. Maitane, kasu honetan oporrak bakean, oporrak garrantzitsuak dira, eta bakean badira, asko zobe, ezta? Bai, alaxe da, arratsaldeon guztioi. Hemen oporrak bakean, aur guztiek, pertsona guztiek bizipoza izateko bi zutabe garrantzitsu behar ditugu. Bat, sustraiak esango genduken, sustraiak, konexio bat, sostengu bat, esango genduen segurtasun bat, nunbaitean gaudela jakitea. Eta bigarrena, egoak, egoak aske izateko, egan egin ahal izateko, ametsak betetzeko. Eta Anerrek bere izkian, momentu batean esan du lurra ostu zaiela ume hauei, eta lurraz gain, esango genduke bai behaien sustraiak eta egoak ere ostuak izan diela. Eta pertsona baten garapenean, nondik gatozen eta zeintzu garen ez jakiteak, gure barne mundu hortan sekulako mina ematen du, azkenen gure identitate, gure barrukaldeko guzti horrekin desidentifikazio handi bat egoten da, eta hor galduak sente gaitezke. Orduan, ze polita horrelako egitasmoek, horrelako oporrak bakean bezalako lekuetan eta pertsonek zuek egiten dezuena da berriro ere beraiei sustraioiek eman, saiatu sustraioiek ematen eta egoak zabaltzen. Eta Junek esan du momentu batean ere, pena bada ze hemendik 3 urtetara seguro nahi ezingo dugu berriro ikusi. Zein edaki June, zuek emandako egoekin noizbaitean elkar ikusiko ez zeraten berriro. Hortxe, zein edaki, June, elkar ikusiko duzuen berriro. Bideoklipa ikusi zenutenean, June, zu ere agertzen zara bideoklipean. Zer moduz? Ondo. Lotxarik ez zenuen pasatu? Bueno, pixka bai. Pixka bai, eta Sarari erakutsi diozue abestia? Sarari, guri iritsi bezain pronto, Sarai bialdu genien. Bialdu genion eta oso kontentu ere bai. Eta eguna nola gogoratzen duzu, ongi pasatzen duten, ez da? Anerrek ere esan du, egun horretan elkarrekin egon zinetela. Bai, azkenen, igual aseran urduritasun azkezuen, itzeiten aztezanen lasetiteztea eta azkenen kriston aukera da. Ederki. Bueno, lehen esan dugu kanpamenduetan izandako beste lagun bat ere badugula, Anerrek kontatu dugu beste esperientzia. Orain Patxirekin hitz egingo dugu. Patxi oporrak bakean elkarteko kidea da eta Urola Garaiko are haizea elkartekoa ere bai. 15 urte daramatzate Saharako haurrak etxean hartzen, gurean da Patxi Otaegi. Kaixo, Patxi. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Beno, Patxi, duela 15 urte izan zen duten gutxi gora bera zuek proiektu honen berri, ez da? Nola izan zen hori? Bai, guain dela 15 urte, oporretan genden, Katalunia alden, eta hango familia, zeuken, neskatxo bat, eta arraroa, gutzako arraroa izan zen, eta galdetu eginen, zer zen, eta hango launek esan ziaten, hau Saharatik etorri die, eta 2 bete pasa berdi hemen, eta idea ez genden hortaz, eta gehatu ginen, hango ikusita flipauta, egia esan da. Zatik, neskea zen, baina, pasada bat. Bizitasuna eta bere, eta handiken pasa ondoren, etxera itxi eta amaztai izan nion.
hau begiratu behar dugu, ager zer dan edo. Eta zeitun, elkartekin harremanetan jarri ginen, eta ja, handiken hasi ginen, hurrengo urterako nire oporrak kendu, eta Saharako umetxo bat ekarri etxa. Eta bai, hau ez da zen, esperientzia. Zuek ez daukazute, seme alabarik, eta honek bizitza zeharo aldatu zizuen, ez da? Bai, egian da esan da bai, zatik, kao. Lehenengo urtea izan zen, gaina umetxo bat etorri zen, lotan, autobuseteken atera, etxera eraman, eta ezan konturatzen, bera ere ezan konturatzen, ja, erdi lo zegoen, eta gure etxea itxi zen, eta gure etxea ikusi, eta ja, sarreran, ja, sartzeko, ja, eskailerak, eta, ostra. Umea flipatzen, bai. Kao, lehen aituet etxa iritsi, bainera iriki, uretan sartu, eta ia, igerin, bezala hasi zen, baineran, gu flipatzen, eta behare, esan dagoa, hartu eta iturri eman, eta ura, eta argia, eta igogailua, eta Eta igogailuak ere bai, ez da? Igogailuak, ze pasatzen da? Portaventuran bezala ibiliko zen, ez da? Eta azkenen, eskailerak ere igotzeko, nahiko bildurrez, eta kau, gu hirugarren pisu bizi gea, bueno, eta kau, balkoia irten eta, bueno, kisten alturea, gu gutzako esperientziak oso boli. Eta itzein gabe, zatik etorri zen, ez ginen, bi honaten, beha zeiken erdera zeiten zuen, baina, bueno, asizan gero erdera zeiten, baina ideike. Da, lehenengo momentu, bai, maien ipini eta jan bai, ondo jaten zen. Patxi, 15 urte, zenbat aurri izan dituzu etxean? Lau. Bueno, iaz etortzeko zen, azkena, baina goingo egoera dala eta bestea dala, azkenen hor geratu da. Eta aurten ere ez dietoriko, zatik hango egoera ez duten nahi arrezgatu, omeke honea ekarri edo, eta orduan itxita. Eta orain gatazkan daude. Gau, horrez aparte, gau. Goingo egoera ikusita, ez duten gauza gehiagin moitu nahi, zatik gau. Gizon guztik, gau, bere gerra daukie Marrokon kontra, eta bizidie egoera bat, kanpamentutan, emakume bizidie... Kanpamendua aipatu duzu, zu izan zara kanpamenduetan? Bai, sei zazpe aldiz egundan hau, bai. Eta gau, lehenengo urtea, esan nion, maztei esan nion, ni jun behar dut. Eta nire mazte esan zian, zuzegi, ikusi haber zer dagoanan, eta gero ikusiko dugu. Eta, zer ikusi zenuen? Hor bizin behar da. Zatik, gau. Itzeitea gauza bada, bideok ikustea da, baina hango egoera egun bat pasatzen da urrengoa berdine, eta urrengoa berdine azkenen egoeran oso zaila han bizitzea, eta umek eta gustora ikusten, barrezka eta jolasten eta umek eta biltzen die, baina ostras. Hemendik eguntzen zea eta gehatzen zea flipauta. Zerrekin harrituta, zer da harreta gehien daitu zizuna zuri? Hor bizin behar da. Urari gabe, posibilidade gutxi, eskola da juten die, umek eta eskola juten die. Eta otorduak eta egiteko, eta nola moldatzen dira? Barkatu? Otorduak egiteko... Otordua, Zukaldea, esan nahi dut, zukaldea? Zukalden eta moldatzen die, bere modun eta moldatzen die, baino... Gu nola otxuta gauden ikusita eta garea joan, nabaritzen da pila bat. Orduan, sokalden ibiltzen naiz eta ni juten ez eta sokaldari biltzen eten egun horietan. Lehen aipatu dugu, Sara adibidez, 7 kilo irabazita, itzuli zela ara. Zenbat aldiz jaten dutean egunean? Batzutan bat, gauen, gugu askotan area ditu eta zaizate eta baino. Gaueko 11-tan, 12-tan, guain akaso afari prestaberu, afari. Ogizati bat eta
fruta pixka eta kaso, baino ezer gutxi. Aipatu duzu, 4 ume izan direla zuen etxean, 15 urteotan, harremana mantentzen duzu edenekin? Bai. Egunero ez dut esango, baino gaina gure emek ez die umek, bat 22 urte dauket, bestea neskia 18, da guain goazapa dala eta bestea dala, bakizu. Egunero ez dut esango, baino nire mazteekin harremanetan jartzen da, eta hango egoera badakizu zer dan. Eta orduan, behintzat daukiez zehoz egiteko, eta gurekin harremanetan jartzen die, eta beste modu baten, eta anima egiten dugu, baina goingo egoera ikusita nola daun, eta behar bakarri daude. Kapamentutan gizon gutxi daude momentu honetan. Dano frenten daude, Marrokon kontra, eta, haber lotzen deun, bere herrira jotea. Ondartzara, baina egia esan da, gauza oso zaila ikusten da. Oso zaila ikusten da, zatik, Espainiko gobernua eta Frantziko gobernu eta estatu batu dugu ez duten nahi, zatik, badakidu zer daun Saharako basamortun, eta orduan, diru asunta azkenen. Oraingo egoera dela eta hitz egiten ari gara. Ana, zu kezkatuta zaude? Bai, kezkatuta gaude. Eta june kontatuko izu ez pasatzen albistetan entzun gedunen gerran sartu ziela. Zer gertatu zen bai, June? Ni hasieran tristura handia sentitu nuen eta zuzenen junintzan WhatsAppa eta sare zuzenen galdetu nion, ez nuen esan gerran ez dira baino galdetu nion, abertze muzeu den ni kezkatuta nion. Eta zer antzun zizun? Ondo zegoela? Bai, biak zantzuten ondo zegoela, eta nik bai beldurra neuken bere aitazkenen gerra jutea. Eta, momentuz bere aita etxean dago. Eta horrekin lasaiago zaudete, ez da? Bai, pixka bat lasaiago, baina, egia esan, momentu oso txarra dira, baina igual ondo zaude, baina igual hemendikan biunea gaizki daude. Orduan, saiatu barria, denan artean hemendikan zuzer albalima deula hundu, eta bestela, ez dauko zer, beraiekin notia eta lagundin bardi egualdeun moduan. Eta laguntzen duena bizipoza elkartea ere bada, ezagutarazteko egoera, ez da? Azkenean dauda, lehiatila bada, eta honekin laguntzen diguna da, Anerrek abestian esan zuen bezala, bakeak oporran ondo, baina, gerra daukau. Orduan, lehentzan dena, lehen, miseria daukatean, gaizki daude, eta bain gerra. Orduan, bizipozakin azkenen da hori, bizipoza da hori, gauz txar batekin beti, irrifarra, alaitasuna, lagundu egiten du azken finean. Beraie daukaten gatazka hori, jendek ezautzia, ez dala bakarrikan. Han daudet ez, guazen launtzea, denan artean, animatu aurten ez, datorren urtean, lan moduan, gure neskamutiak hemen egotia, eta azkenen hori, saiatu barria denan artean. Dira, hitzak Anerrek jarri dizkio abestiari, eta ahotsak Aitor Gorosabelek, eta Miren Narbaizak. Arratsaldeon, Miren? Arratsaldeon dan hori. Miren, zuk ezagutzen altzen nuen Oporrak Bakean elkartea aurretik? Oporrak Bakean nolan bera izen horrekin ez neban ezautzen. Ezautzen nuena zen, ekimena, aur sahararrak Euskal Herrira etortzen zirala, eta inguruan eta nuen horren berri, baina Oporrak Bakean nuen ezautzen. Bizipoza ere nuen ezagutzen. Beraz, eman dit aukera, zuek aipatu dituzen kolore horiek eta pixkat ezautzeko gertutik bai. Tira, hemen ari gara bideoklipaz hizketan, Miren oraintxe jarraituko dugu hizketan, baina bada garaia bideoklipa gozatu, ikusi eta entzun dezagun. Hortxe, aukerak eta zu. Kaixo Saharar zapaldu eta desertikoa gu gara. Gure ondasun bakar dugunak bizitza osoko udara. Uztai eta abuztu, nahi dugu arruztu, atxa helburu. Lurra ostua bai du, denbora eskatzen dizugu. Ez dira aski izango, guretzako Oporrak Bakean. Oporretatik aparte, bakerik ez daukagun artean.
duzue ume izaten. Eguzkiaren iluntasuna nahiko genuke argitu. Bueno, miren, oraintxe zure ahotsa bete-betean Aitor Gorosabelenarekin batera, zuretzat zer izan da proiektu honetan parte hartzea, abesti honi ahotsa jartzea? Gozamen hutsa. Bueno, zuek aipatu duzu, zelako bide luzea datorren atzetik, ez? Guk egin duguna izan da heldu eta hotsa jarri. Esan nahi dut oso erosoa izan da gure alde horretatik eta bueno, niretzako horrez gain, Aitorrekin kantatzea, Xabi Zabalarekin lan egitea eta bide batez, bizipoza eta oporra bakean eta dena ezagutzea beraz, niretzako gozamen hutsa izan da, bai. Miren, hau azkenean, elkar laguntza eta auzolana da, ez da, eman eta jaso eta eman batak besteari. Era bat, bai, olako ekimenekin egia da sentsazio horrekin geratzen zarala, ez? Zuretzako agian, ez dena bere biziko alegina, esan nahi du, nik bintzat, niretzako abestea gozamena da, esan dizuet, baina besteek ostera jasotzen dutena asko da, ez? Orduan, hori era bat betetzen da, bai, eman, jaso eta eman, bai. Bueno, miren, aurrerantzean entzun da hila kantu hau, lau haizetara, eta bazter guztietan entzun da hila. Miren, Arbaiza, eskerrik asko kantuari ahotsa jartzeatik, eta gozatuko zaituztegu kantu horretan. Nahi duzun arte, ongi segi. Eskerrik asko, ongi segi jo. Maitane, kantua, oraintxe entzun dugu kantua, bideoklipa, beste errealitate bati itxura bat, eta ikusmena eta belarria jartzeko beste modu bat, ez? Beraiek behin da berriz errepikatzen nahi dien gauza bat hori da, ez? Beraiek ume hauek iristen dienean gure errealitatea, beraienetatik oso urrun dagoen errealitate bat dala. Orduan, errealitate guztia hauei ahotsa, ez? Musika, eta esango genduken bisibilidade hori ematea, da egin dezakegun gauza hoberena beraientzako momentu hontan. Eta horko batean, sare sozialetan ikusi nun esaldi batek zuten zonez, errefuxiatuak 3. mundutik nola 3. mundutik datozena? Gu kontzeptu asko eukidugu 3. mundua, lehenengo mundua, mundu berdinean bizigea. Eta ideia guzti horiek alde batetara utzi behar ditugu bestela, errealitate hauek oso urrun bezala ikusten ditugu, eta hauek gure munduan dauden errealitateak dira. Gure egunerokotasunean ikusten dugu hemen gu ondo bizigala, baina leku askoetan, errealitate hau, oso gordina da, eta gerrate batek ematen diena da, azkenen, beraien fisiologikoki segurtasuna, pertenentzia guzti hori ikututa dago, eta gizaki batean, piramide batean esango ganduken garapenean, lehenengo basea, hori da, fisiologikoki segurtasun bat izatea, lasaitasun bat egotea, eta beraiek ez daukatea, ukendu egin diete, ostu egin diete, eta ze garrantzitsua orduan, hemen etortzen dien bitartean, behintzat oporraldi horietan, base hori ematen azaie, beraien bizikrina geroan dauden bitartean, asko zobea izango da. Eta hemen hori izan duguna errealitate hau, hemen dago, mundu berdinean bizigea, eta geroz eta bizipoza bezalako egitasmo hauek ikusteko errealitate hori ikuste duguna baino gertuago dagola, eta gertuago izan barra daukagula. Maitane, eskerrik asko gurekin izatearren, gaur ere eta astean zeharritze egingo dugu berriz ere zurekin, eskerrik asko. Ana, azkeneko mezu bat zabaltzeko, zer kontatuko zen eguke? Sara gure etxea etortzea gu beti esan deguna, gu 5 gehala familian. Andres, Sara, June, Naia eta ni. Orduan, egia da, hori momentu honetan 2 familia dauzkagu, bat Euskal Herrian, beste Saharan, eta esperientzia dela izugarria, eta azkenean da hori beste balore batzuk ikasten diteu, umiak ebai baloratzeue guk hemen zer daukagun, beraiek ez daukaten, eta gure ustez da ez diala da mutuko, datorren urtian paus hori ematia. Neska mutiko bat etxean eukitzia, pena merezidula. Aner, azken mezu bat? Nik esango nuke, hau abesti badela, hau disko badela, baina bene-benetan bizipoza edo porrak bakean dena ez dela izen bat edo elkarte bat, baizik eta proiektu oso bat, eta proiektu osoak laguntza bat
behar duela eta exigitzen duela, eta hori neurri batean edo bestean denon esku egon daitekeela, eta ahal den neurrian egon dadin lan egitea errealitzakela, denon artean. Bira, eskerrik asko, Aner, Patxi, labur, amaitzeko azkeneko bestutxo bat. A ber, gure, ez dakit, nola esan, importanteena izango zen guk area jutea, baino bere herrira. Ez kanpamentutara, baitzik bere herrira. Gure, zentzue dauke umek ekatzea, baino behar nahi dute bere herria bueltatu, bere herria jun, eta guk area jutea, deseatzen nahi die, guk area jutea, baino bere herrira, bere ondatzara, eta bere etxea, eta bar. Eta anima egiten dut, zai ikusten dugu, baino harremanetan jartzeko gurekin, oporrapakeakin, eta zatiken, bai weben eta ikusten da dana, eta nahiko erresa da ikatzea, eta esperientzia bezala zoragarri. Hortxe, jendearentzate gombita zabalduta, eskerrik asko Patxi, oporrak bakean elkartea hortxe gelditu da, mezua, aizue, eskerrik asko guztioi, etortzeagatik, eta zuen abestia zabalduko dugu, batetik beste, eskerrik asko honetan.